Azpitik datorrena ari da korronte aldatzen. Eta azpitik datorrena da, gero eta gehiago dena merkantilizatzea, dena merkantzia bada, eta saiatuz berri ere laburbiltzen lanaren edo lan eskubidearen inguruan lan eskubideak zer suposatzen du laburbildu izango balitz. Lanaren nazioarteko erakundeak oso argi esan zuen 1954 urtean, lana ez da merkantzia bat. Lana merkantzia bat baldin bada, ahaztu dezagun lan zuzenbidea. Lana ez da merkantzia bat, eta lana izan beharko litzateke, gure ereduan izan beharko litzateke gizarte eskubide bat, aipatu dudan guztia inplikatzen dalako, gizarte eskubide bat, eta ez zakarrontzira botatzeko moduko aldagai bat. Horregatik, planteatu daiteken galdera bat honen inguruan da, lan eskubidea da zuen azterketa, eta oso ondo enfokatua lan eskubidea. Horregatik, planteatuko nuken galdera da, noski lan eskubiderik gabe, ez bade bermatzen lan eskubidea, enpleguan egonkortasunako printzipioa, ez bade bermatzen lan eskubiderik gabe, zertarako nahi dugu lan zuzenbidea. Gu klasean erakusten dugu lan zuzenbidea, hortik egongo da koderen bat. Dauzkagu lege pila, aro pila, gutxieneko soldata, gehienezko lanaldia, gutxieneko segurtasun baldintza, oporretarako eskubidea, amatasun eskubidea, nahi dezun guztia. Baina lan eskubiderik gabe dena jausten zaigu. Egun batetik bestera, enpresa baldin badauka erabateko askatasuna eta erreztasuna eta merke irtetzen bazaio zu kaleratzea, zertarako nahi duzu eskubide guztiek? Egoera hori bezain larria. Lan eskubiderik gabe, zertarako nahi dugu lan zuzenbidea? Lan eskubidea da, azaltzen saiatu nahi zen bezala gure eredu politiko-sozial guztiaren euskarri nagusia. Lehendik ere nahiko malgua bazan, malgutasunen aitzakian egin dira malgutasuna handiagotu da aktibe ekonomikoa sustatu eta enplegua sustatzeko aitzakian. Fondoan lanaren prekarizazioa da. Langabeziaren bildurra eta lan baldintza txarren bidez produktibitatea handitzeko Espainiako ekonomiaren problema handi hori oso balio erantzi gutxi ematen diola. Balio erantzi handitu kosto salarialak jetxiz baita ere, ez? Bai, argi dago oraingo malgutasuna eta oraingo legediaren ez dute argi esaten, baina argi dago helburua dela lehiakortasuna irabaztea kostua jetxita. Nabarmena da, langile lanaren prezioa jetxi horrela irabazteko lehiakortasuna. Produktibitatea, baina uste produktibitatea indartzeko beste eredu bat bilatu beharko litzatekeela. Bultzatzen ari eredua, lehiakortasuna irabazi. Lana merketuz, hori da sartzea Txinaren ereduan. Ez maila berean graduan, baina bai ereduan. Hor Txinarekin ez diozu inoiz irabaziko horretan. Eta helburua baldin bada produktibitatea eta indartzea, nik uste horre aitzindaria dela, estatu mailan Ego Euskal Herria eta agian hau zalantzaren badaukat, baina esango nuke Gipuzkoa. Bereziki Gipuzkoa. Gipuzkoan daukagun egoerarekin, besteak beste, Gipuzkoako metalgintzakoa da hoberena. Eta langabezia datuak Gipuzkoan dira hoberenak estatu osoan. Horrek erakusten du, ez nire jartzen eta adibide hori Gipuzkoakoa, ze horrek erakusten du justu ere irabaztea lehiakortasuna eta hobetzea lan merkatua, baina ez lanaren bestea jetxiz, baizik eta zer egiten da Gipuzkoan. Gipuzkoara garenok ez gara pasako, baina gauzak ondo egiten ari dira. Kalidadea, innovazioa, formazioa, produktibidadea, kalidadea dagoelako eta gauzak ondo egiten. Balio erantzia hor, ez lana merketuz. Orduan, justo, Espainian estatua bultatzen ari dena, Gipuzkoak erakusten duenaren kontrakoa. Orduan hemen, jarraitzen dugu gure ereduarekin, ze bestela jai daukagu. Baina Espainia estatuak erabateko babesa dauka, daraman politika eramateko noski, beste dauka eroberatasunaren edo babesa baizik eta presioa. Momentu eta eroberatasunea, Europar gizarte eredua, Europar etxairik handiena da Europar batasuna. Hori
kabreatzeko modukoa da, ez? Bai. Saltzen digute Europa, bota da Europa batasuna da etxai handiena. Egiten ari dana salgai jarri, bakarrik falta da salgai jartzea Koliseoa eta Atenaseko zera. Bai. Jo. Honen bestez, eskerrak emango dizkigu Aitorreri, egin digun ekarpen interesgarri honengatik, eta aurren arte. Mila esker.